utzi nahi zula berak. Ez zula beste urte bat, beste irudi bat utzi nahi, beste urte bat aritu eta alako beste beldurra bazuen bai, irudi txarra usteko, eta hori esaten zuen, garrantzia ematen zion irudiari. Bai, horrek ez esan handi edu, eta gaina beak aukerazun, gaina ez beste urte bete kontratu da, gaina hain di udaran erdi uzten du, pelota ikustona jogatzen garaien, herria daien garaien, eta horrekin ikusten da beha ia aspertu oia usteko gogoa garaie iritsi zaiola. Urte asko dira gainera, 21 urte pilotan, gainera punta-puntan, ez da ez erresa, alde batetik tituluak badaude bai, baina gero beste aldetik ere urteak dira, hor aurrean egondakoak eta ez da ez erresa. Haze bisake indituna esainek. Haze bisake. Ez da ez oizkoa, lehen bitantua biak ere sakez egitea. Baina bike oso sake gaizto, bai. Horrenikan ez da sartu, Galartza jokoan. Jokin Etxaniz, 29 urteko Gipuzkoarra. Aurreko partiduan 3 Gipuzkoar izan ditugu. Lapurdiko bat, Tarrengoan berriz Naparrak nagusi. Hala di, partidu gehinetan, Naparra nagusi. Pelotari gehina. Gehienak Naparrak bai. Naparrak eta goi maileko, oaindi gehiago. Alare Gipuzkoan izan zeate bai, pelotari finak, onak, bai, handia. eta oaindi badare, pelotari bikaine Gipuzkoane. Otxandorenak. Atzera. Galartzak oso ondo. Atzera Galartzak. Ondo, gozatzen eta pelota bizi, hasi da. Sainek ederki. Horra, Balai Bartarra. Pilota jetxiaz. Moztuz. Gogotxu, etorri da frontoira. Bai, hori dudik ez da, behin baino gehiokin etorriko zalako. Ia pentsatuta gutxi gehitzen zaiola. Aprobetxatu egin behar azken minutuak. Azken tantuak. Azkereko ondarrak. Atzera Sainek oso ondo. Eta gora. Oso gora, oso gora, Otxandoren nahi. 3-3. Aurreko partidua bezala Urdinak aurretik. Aurrekoan gorriak hasi dira bai, aurretik. Nahiz eta gero partidua galdu. Eta orain Urdinak, hala ere, badirudi dirua gorrien alde dagoela. Ba, hoxe pentsatzen egon dare behidan egon, egiotean, 3-3, Urdinek irabazten dagoen dit artekarik gorri kantatzen nahi dira, bai. Sain sakea ona, Sandorenak ekarri. Esain, indartsu. Atzera, eta Otxandorenak ezin. Ba, esku ez da nola sartu dion, hor lekue bazuen, baina nik uste ikara sartu diola. Ez zuen, espero agian atzerago zegoela uste zuen Otxandorenak. Horra, errepikapena. Azze pilotaka da eman duen Esainek. Ba, lekue bazuen baina botibolea sartua, eta ezin eraman. 4-3. Urdinak aurretik. Esain oso ondo, lehen tanto hauetan. Burlatarrak. Egin du sakea. Eta beste sake bat. Dagoeneko 3 badira. Esainek egindako tantuak. Eta Otxandorena ezinean. Horra hor, Burlatarra. Azken partidu onak egin ditu orain arte. Esainek oso momentu honean dabil Naparra. Bai, aurtengo egun ezain ondo ibiligatik, pelotariok txapelketatan ez die sartu negun, eta horren aukera gutxi izatetxue. Hori aukera giristen ari zaizki udaran, eta guain demostratu behar aukea. Eta atzeneko partidutan ondo jogatzen ari da. Oraingo ez da sake hona izan. Kantxaren erdira atera zaio, Otxandorenak ederki ekarri du. Galartza gozatuz. Bai, lan gutxi izan du, behar handik ez du izan, baina bai arte ez da, esateik gaizki edanik. Gozatzen eta erre jogatzen.
jadanik jaztu ezertxore jokoan. Irudia besteik ez, talasai. Esainek indartxu. Galartza. Pilota jetxiz. Esainek ezkergantxoz. Alare kantxaren erdira atera zaio, Etxanizek jaso. Berriro, behin eta berriz Galartza pilota jetxiz. Jaso Etxanizek, defensan bikain. Eta oraindik gorrik ez die dominatzea pasa momentu atene, Orain ere haze pilotaka da Esainena. Otxandorenak ekarri. Esainek pilota arrimatuz. Galartzaren aukera, jetxi, ederki gainea. Txaparen gain gainean. Otxandorenak atzera. Jolastu nahian Galartza. Ondo mugitzen pelota, txapa gainea eta atzeare bikain. Haze pilotaka da orain ere. Hemen indarren entorriana esain da. Ezkerrez jaso. Bote txarra egin dio Otxandorenari. Orain ere justu. Sartu egin da pilota hori. Zabalera Galartzak eta haze tantua egin duen orain Baraibartarrak. Haze tantua. Orain arte bintzat uzten ari den irudia bikaina. Oso ondo jogatzen bai. Oso ondo jogatzen. Orain arte errez da bintze, baina dena ondo iten. Hola, jokatzen badu gaurko partidua eta azkena ez diot utziko. Pilota ustea. 6-huts. Alde handia, hasteko. Bai, bentaja politia behintzat, seintat ondan. Oen di asko falta da, partidu luzea da, baina... Sainek. Sake txarra, Otxandorenak ekarri. Galartza atzera, oso ondo. Eta Otxandorenak ezin. Orain ere, ez da behar bezala sartu Mugaireko atzelaria. Ez da biltza bat ere gustora gorriak. Eta 7-huts. Batzu dena ondo ateatzen eta bestei zerrez Otxandoena esain asko sakatzen da, asko jotzen ari da, baina momentuaten ez da dominatzea pasata Etxanizek, oendi Ez da sartu ez, jokoan. sartu defensan bakarrik, pelota gaizto galtzatzeko bakarrik aukera bat ez du izan, oendi. Hori ere sake txarra. Galartzak atzera. Aukerako pelota, Galartzarentzat. Etxanizek atzera. Galartza errex joaz, orain bai, Otxandorenak. Eta gozatuz. Esainek indartxu. Haze pilotaka da. 9. kuadraino, baina ezkergantxo hori. Bai, beharri pare sartu hau ingontan, bintzat. Ezkerrantxoik goitik, ezkerpa eta sartzea zikoan. Eta pelotoi bate beharri pare sartu etzalako ona, etzalako aukerako pelota. Galartzarea sartu eginda, berak espero zuen. Bai, nundi zetorren pelotoi ezkerpa eta sartzea, eta nundi sartuan. Baina asko gati juntzaio txapapera. Eta egin dute azkenean gorriek beren lehen tantoa. Eta pelota aldaketa, eta ikusiko dugu, ze ez tokartzen pelota aldaketa honek eta sake honek. Sakea lehenengo aldiz Etxaniz bekateako du. Egin behar bai, pilota honekin nola konpuntzen diren urdinak. Eta Etxaniz, sakera. Bergaratarrak. Osondo. Galartza jaso, iritsi da bai. Etxanizek ederki, baina ezin izan du pelotari altxa. Esainei pasa eta Ladiz ezin iritsi. Oso aukerako pelota, oso aukerakoa. Jokin Etxaniz zentzat eta bikain moztu du. Hor bi intartea, ez batentzat eta ez bestentzat.
oso atzean zegoen gaina sakearen gatik Galartza. Eta ederki ikusi du bien posizioa Jokin Etxanizek. Horretarako aurrelari azkarra dugu bai. Defensan fin ibiltzen den aurrelaria. Eta berak, egin du sakea. Galartzak ekarri. Atzera berriro ere Etxanizek. Pilota gaiztoa jaso du Ladisek. Berriro Galartza. Txandorenak ezkerrez indartsu. Ezkerrez berriro ere Mugairetarra. Hortxe. Galartzak oso ondo. Atzera, Baraibartarrak. Eta ies egin di orengoan, pilotak Otxandorenari. Otxandorena hasiera kaskarra mandio gaurre, pelota dezente galduz. Oingo honeke ematea junda eta gorputze behar bezala sartzeko aukerik ez du izan. Hor pelota horri besokin bakarrik eta goiti bera. Bazirudien, sartzen ari zela partiduan, batez ere pelota aldaketarekin. Baina orain ere gutxo egin du Naparrak. Esain. Kantxaren erdira. Ezker gantxoa, Etxanizek ekarri. Galartza. Ezker paretera. Esainek txokora utzi nahi zuen. Zaio behar bezala atera, Galartzak atzera. Indartsu, Otxandorena. Ezin tantoa dominatuz. Galartzak ezkerrez, ekarri. Galartza, pilota jetxiz. Etxanizek atzera. Eta gaizki. Oain gontan bai, pelota erdikoa, baina aurrerekoa izan da, baina te ondo jokatzen izan, oso ondo. Hau izan da Baraibartarraren lehen utxa. Orain ere pelota jetxe egin nahi zuen, behintzat tala iruditu zaigu, hemendik. Hortxe errepikapena. Baina, gune egin zaio. 8-3. Urdinen alde, markagailua. Txandorenak indartsu, orain bai. Oain gontan aurrereko aldiz hola gozatzeula, urruti jatzeula. Esain. Esain indartsu da bil. Galartzak aukera. Bikain. Esain ere atzelariari lagundu. Asko gozatzen da. Asko gozatzen gaur, pelota. Txapa. Eta txapara. Pilotari ondo eman bai, baina gora. Jokoa berdintzen ari da, aurretik. Eta dirue gorri kantatzen ari artekari, ze konfiantza gutxian, zeakin, urdinekin. Urdinekin bai. Oain eta asko zobeto jokatu bik, bai, Esain gaina oso ondo, bai. Oso ondo jokatzen ari da, Galartza egon ari da, pelotan. Nik uste konfiantza gehiago merezi duela. Hau arregoten izangoa. Ekarri, iritsi da bai. Ederki defensan Esain. Otxandorenak ere orain atzera. Galartzak ekarri. Justu baina. Pelota ona. Kampoa. Baina june egin zaio orain Esaini. Pelota irikitzen astea, beheko postura horrekin, behetik zabalea irikitzen. Ez da ez hori zabalerako postura. Horre bauke postura hobea besagain. Ezkerren orgoiti indarrikera eta postura hartan aprobetxatu da luke, ikasiko luke aprobetxatzen da asko zobe luke.
Bueno, oraindikan gaztea da, 22 urte ditu, burlatarrak eta badauzka bai urteak, aurretik. Hortxe, joko polita aurreko kuadroetan, Txandorenak ekarri. Galartzak. Kantzaren erdier dira. Txandorenak indartxu. Oain Mateo partidu sartzen nahi dela Txandorena, Oain gozatzen eta... Aukera orain ere. Oso urrutia jotzen nahi da. 9. kuadroaino, Galartzak ekarri. Defensan esain. Pilota jetxiz. Esainek berriro ere. Ezker pareta hori bilatu. Galartzak atzera. Txandorena indartxu. Txandorena azte pilotaka da, bai. Orain ere du aukera. Mugairetarrak. Galartza ondo. Pilotak ekartzen. Defensan galdu gabe. Arazoak orain urdinentzat. Etxanitzek ez du gozatu. Eta hutsa Galartzarena, berak eskatu dio esaini pilota hori. Behartzat hobea zan pelotoi, asko ze, eta eskature bai, eta golpea tira bai, baina goiti bera aldein dio. Beraz, aldea murriztu eginda, 7 huts hasi dira urdinak aurretik, baina gorriak hasi dira bai jokoan, eta sartu ere bai. 8-6, hala ere oraindikan urdinak aurretik. Hortxe, Jokin Etxaniz eta Iñaki Otxandorena. Hasieran ez du bat ere gozatu, horra hor aurrelarien estadistikak, sakez 3 egin ditu esainek, 3 ere hasieran. Etxanizek txapagainan moztuak bat, atzean esainek beste bat, eta erasoan galduak 2 ere esainek. Ez da ez erresa Etxanizek pilota galtzea, defensa nahiko ondo ibiltzen da Bergaratarra. Baino lesioak indaztu suerte gehiagi izan aspalditxon eta oain brillu pixkea falta zaio. Konfiantza pixkea eta oain goazake beha bikain izan da. Luzea arrimatu eta behatzi tarriti esku esartu bai, ladixe, baino zide eraman. Eta hemen artekari dita pelota zalai arrazoia ematen hasi berko dugu, lauta utxeki, Naiz eta aurretik ipini urdinak, markagailoan. Bostanto gini aldatua, dirue, eta 8 eta 4 arten dirue, alare gorri zehon da guain, garbi ongoa. 8 eta 7 bazela, guainia oso garbi. Ezker gantxoa Etxanizena, esaine jaso. Txandorenak ederki, ezkerrez. Berrio ere. Gora, juntzaio, Mugairetarrari. Pelota gora, ederki gozatu du bai, baina... Motzan zen gehitu zaio pelota, gaizki jarria behandu ibilia, eta atzenen gozatu bai, baina gora ezkerpaeten, txapan, gora hor ikusiko du baina, motzan zen baina oso beheran hartu du, eta... Behartute sartu da gainera. Bai, pixkat jarri bare, behandu antzen ibilia beha. Sakea, urdinentzat, 9 eta 7. Esain. Ezker gantxoz. Hala ere, kantxaren erdia atera zaio, orain berriz. Baina barrun, pelotoi. Galartzari gain gainera etorri zaio pelota. Eta esainek ezin. Tantu arraroa. Bai, atzelari bat, Daladiz Galartza hola botibolez jotzen ez da harritzekoa da, hola ikustea, baina botea izan da, botea ez dio normalain, egan indu, nik ez dakit izarri tanton bat, arrasto bat jota, normala baino gehiago batea da, eta botibolez jota, bai pelotoi, zabale eraman baino geho moztu dunen, geho pelota txara jarri dio, esainei, lautarrin, eta ezin, olaukortan da ezin altxea esainek. Ezin izan dutxa ez. Otxandorena. Estabil bat ere gustora. Naparra.
Esain oso ondo. Atzeaka. Etxanizek ere ekarri. Indartxu orain. Esain. Oso ondo. Ladiz Galartzak. Atzera. Pelota arrimatuz. Eta Etxandorenak ezin ekarri. Bai, oaine gaizki jarri alako eskubizeon. Eta hemen pelota barru alde egiten du. Eta atzereko orduan ezkarre sartua baino behan du. Bea gaizki jarrita zeolako. Ez da jartzen nahi behar bezala pelotana. Oa ikusiko dugu. Eskubiz jarrita zeon pelotorrena. Baina atzereko orduan ezkarrez da gainea sartu zaio gainea. Gainera ez da bat ere gustora. Ezin jarriz, ezin gozatuz. Oain momentu poli bat izan du. Pelota gozatuna eta pelota urruti jarri duna, baina zinen dabil. Eta bai beste sake bat. Laugarrena. Sake asko. Partidaren lehen zati honetan. Ez da ez oizkoa beste tantu sakez lortzea. Laugarrena sakez. Hamaika tantutatik lau sakez. Eta 3 tantuko aldea urdinentzat. Esain. Pasa, gutxigatik jun egin zaio. Eta berriro atea beharko du. Pilotari burlatarrak. Beraz, tantuen erdia egin dute urdinek. Azkar. Tantu asko ere sakez izan dira bai, eta hor. Aurreko sakea. Orain ere luze Sainek. Txandorenak ederki jaso du. Galartzak, atzera. Beharki, oain gontan, beste golpea hau, beste freskure bat. Baina pelota dezente galtzen nahi da behare. Galartza pilota jetxiz. Etxanitze jaso, aukera esainentzat. Jaso, Etxanitzek. Ni uste hona izan dara. Tantoa egin duen oraingoan. Nehetzat ondo altxatako izan da pelotoi. Eskatu du, urdine, baina nehetzat epaile ondo ondiela usteet. Horrez izan dudan merezetako saria, pilotaren atzetik defensan bikain. Bilekun ondo hor motzen gurutzatu, beha, ze pelota, bai, garbi gainea, pelotoi. Ez genuen ez, espero. Pilotari jasoko zuenik Etxanizek. Jasota tanto egin gainea. Sake luzea. Haze sakea manduna, Galartzaren erantzuna ez da ez, makala izan. Esainek indartzu. Galartza. Zabalera juntzaio pilota hori. Txandorenak ederki jaso. Estilo desberdinak bi atzelariak ere. Bai. Beste Galartza bezalako beste pelota edo horren dotore ikustea kostako zaio. Bai. Pilotari fina, klase handikoa. Pilotari errez ematen diona. Ematen ziona. Ematen ziona, bai. Horrentzat ere urteak ez dira ez. Oso urruti. Eta tanto horren hasia. Naiz eta ematen zio, baina estiloa ere beti estiloa izaten da. Naiz eta urtea pasa. Indarra eta freskura bai. Falta, baina estiloa hor gehitzea. Indarra eta freskura jun bai, urteekin. Eta 12 eta 9, urdinak aurretik. Gorriak, ezin urdinak harrapatu.
Esainen sakeak ere beti luze. Metro guztiak aprobetxatuz. Galartzak atzera, Otxandorenak ezkerrez jaso. Ezker gantxoz, Esain. Indarre eroso, baino gehi aprobetxatu gare. Baino, etxan izan gainea guaine. Pilota jetxiz. Zusten harrapatu Otxandorena, alare ederki jaso du Mugaireko atzelariak. Oso ondo Galartza. Berriro ere aukera. Barebarko pilotariaren entzat, baina june egin zaio. Ez du pilota hori kontrolatu. Eta askogatik gainera juntzaio. Ba, egeo frontixe bota bezala indu pelotoi, ez du gozatu, atzea jotzen hasia, eta zabale aldein dio, eta nik uste frontixek epuskeat bota indula pelotoi, eta atzenen, bai, zabale atea zaio. Ba, ikusi jotzea, ematea, aldein pelotoi, eta atzenen oso zabale izan da, bai. Jokin Etxaniz. Aurretik urdinak, 12 eta 10. Galartzak ekarri. Otxandorenak bi pilotarien erdira, hala ere ederki iritsi da Galartza. Horra, Balaibartarra, pilota jetxiz. Haze gantxoa egin duen orain bai. Arra tantoa. Lehen ere saiatu da askotan Iñaki Esain. Eta zinezko hau jasotzea. Hoi bai, baina bizi gurutza uta, behin baino gehiotan ikusten mehezi un gantxoa. Hoxe bai tantua. 13 eta 10, urdinak aurretik. Oain arte partiduko tantua, tantoi gauena. Politena, halako tantuak ikusi nahi ditu pelota zaleak. Eta hortxe aukeran izan duena. Esain. Sake txarra. Oso gaiztoa bai. Eta beste tantu bat sakez egin duena. Bosgarrena. Baten bat izan da, eramateko muko, baina asko sakatzera da, Sake aurrerego bidik esaketu izan dira, oso gaizto gaue bai. Beste bate bai, asko sakatzera da. Galartza. Otxandorenak indartsu ekarri. Galartza beti ere pelota arrimatuz. Ezkerrez bikain. Otxandorena. Geratu egin zaior pilota Galartzari. Orain ederki gozatuz. Pilotaka da bikaina. Oraingoan etzaio bat ere ondo atera. Hola goxea da Esain. Itxu-itxuan sartu da orain. Hola goxea dez. Oraingoan da itxu-itxuan urrutiti, baina askotan pelotai espektakularra eta ikusten pelotaria, baina hola goxea gauze egitetu askotan. Oraingoan urruti antzeti, baina goiti bera, zuzenen ematea junda, noa atea zaion pelotoi. Barkamenar eskatu dio bai Galartzari. Ia pasata bezala jo baitu pelotoi. Jokalari gaztea eta Beroa bai. Txanizek ederki utzi du pilota txokoan. Zabalean espero zuen gainera Esainek pelota hori. Ondo utzitakoa bai. Eta Etxaniz najeran ere izan dugu. Bergaratarra orduan final erdietan Olaizola eta Zezagaren aurka galdu zuten, bai Etxanizek eta baita Goñik, Goñi hirugarrenak. Ezin izan zuen, finala jokatu. Galartza jaso. Txandorenak ondo. Ezkerrez gozatuz. Esain. Orain bai. A ber, pelota erra dua. Baita aprobetxatu hau erreboten izango gala usted, ezkerpaetako hau. Ez da iritsi, Galartzak ekarri. Ondo Galartza.
Berriro ere indartsu. Hau ezkerpa eta hau ez da iritsiko. Galartza zigortuz. Behin eta berriz, orain ere aukeran pilota. Ez du lehen bezala gozatu. Galartza defensan oso ondo. Berriro ere, behin eta berriz. Balai bartarra zigortuz, atzeko kuadroetan. Esainek orain bikain sartu da. Eta ezin jaso. Dudeko pelota bai ogontza zeman du epailek. Hor arraston ingurun izan dela, gainea, sartu zaio gainea. Eta Etxanizek ezin izan du jaso. Ez errezti den behake pelota, baina hor pelota urrutiti baina sartu, eta eman, ikeragarrie. Indartsu bai, sartu da. Arrasto nahiko dudosoa, eta nik uste txarra izan dela pelotoi, Hortxe ibili da. Badiru diona izan dela. Dudekoa, bai. Bote txarra indio geho Etxanizei, gainea sartu gorputzea. Baila ere bertan zegoen, eta ontzat eman dute. Esain. Sake gaiztoa, baina pasa. Pasa gutxigatik hau ere. Eta barrira atera beharko du burlatarrak. Aurreko tantoan ere bitan pensatu gabe sartu da Esain. Bikain atera zaio bai tantua. Defensako lanan eta tanto egin. Hortxe. Iñaki Esain. Otxandorenak jaso. Ratzak Zabalera. Pilota zaila jaso du orain. Aurreaka egin Etxaniz, aurreaka. Brillu pixkat eman inberroke jokui. Behin ez du zaila Etxanizek gaizki jokatzea eta ridikulu itea, baina izkutatu itea gaizki gainenen. Sartu inberdu, da bile jun. Lako pelotak aprobetsatu egin behar dia bai. Aurreko kuadro horietan. Ederki jatsi du Esainek. Haze gantxoa sartu duen orain ere. Galartza Zabalera, oso ondo. Txokora Esainek, Otxandorenak ederki. Eta atzera tantua. Tanto politia, ederra. Mulku eta politia bai. Oso nahasi, pelota zela ikusta ezaion bezalako tantoa. Eta atzeren aukera asko izanagatik, tantoa gorrintzat Esainek eta ia tantoa indaukiu, baina Etxanizeko hain gontan defensan bai, defensan bikain da bil. Behai tanto itea ez da erresa. Altu hori atera zaio, bezala hori Esainek. Otxandoena ikusi indu eta zuzen junda gaina. Aza aukera galdu den orain bai, Esainek. Oso tanto politia bai. 15-13. Markagailua ere berdinduta. Iaia, behintzat bi bikoteak ere lehia bizian. Galartza jaso. Indartsua ze pilotak adaman dion. Ikera gari hau erreboten. Eta errebotera. Galartzak ezin jaso. Eta partiduko lehena. Haze pilotak adaman dion orain. Bai, bikein gozatu aurreko tantotan gozatzen ari da, baina hortxe ezin iritsi zebilen, errebotea baina bain gontan bai, frontiz bikain zaduta ezkerpa eta iparea. Halare kostazaio, gaurko partiduan Otxandorenari pilota gozatzea. Baina ikustea golpekin daula, gutxinez oain golpekin dau, hor beak izan ditu, momentu txarrak, eta oain jokinek aire zuen txokon dotore utzi du, baina txapara. Ez du sorterik. Pelotaia golpekin daunen da emate jonen, egun baten pelota batzu galdun gati, gaizkixo hibilin gati, sinaleia jokun daula, joku atetan daula bintzat. Txarra izatea nahi ez dena jotzea nahi, eta besoti pelotik eta ate ez daren, da hilaldia nen. Sakea, baina ondo hain gontan. Galartzak aukerako pelota. Gozatu du hain gontanen. Atzera, 9. kuadroraino. Esainek ere indartsu. Orain ederki ekarri du Otxandorenak. Galartzak oso ondo.
Txandorenak. Galartzare pilota gozatu. Zainek, orain. Pilota kada bikaina. Barrun izangoa pelotoi. Ekarri. Orain. Pilota kada Otxandorenarena. Txanizek. Datxo aukera orain. Mugairko atzelariaren zat. Galartzak ekarri. Oain ondane urrutia, baina ondo. Bikaina, Galartzak ekarri. Ondo aida. Plaza, aiateko kuadroetan. Esain asko launtzera izaio, pelota txarrak entzen. Azze zartako orain ere. Ematen. Ez da iritsi, Otxandorenaren pilotaka da. Eta tanto aurdinentzat. Ezin partida berdin du gorriek. Ez, inguratzeie, baina ezin. 15-14 izan dira bai, markagailuan, baina berriro ere urdinek ies egin dute eta 17-14. Aurretik, Esain eta Galartza. Partida irabazteko era aukeran du Galartzak gaur. Eta horrein dikan partidu asko geratu aurretik. Esainek txokora eta bikain. Earki, gaur gauziko bena behitu nahi da Esain. Txokoa funda hor, dotore ezkarakin gehitu pelota. Aurreko kuadroetan askotan ari da sartzen, gainera Galartzari de lanak enduz, lagunduz. Oso earki. Hortxe, Buklatako pilotaria. Sakez 5 egin ditu, Airez berriz 3, atzean 2, eta galdutakoak 3 besterik ez marka txarra. Ez, ondo aida. Larri, baina onda izan da. Aspertzeko denboi matezun pelotaria. Galture bai batzutan, da astakerik itetu, baina gauz bikaineke bai. Ino ikustetzezkion tanto. Behintzat jendeari ala gustatzen zaio. Askotan sartzen den pelotaria, naiz eta txarra egin batzutan ere, beti ere, hortxe, ibiltzea. Galartzak jaso. Indartzu, alare ezker paretak frenatu egin du bai. Txandorenaren pilotaka da. Txaniz, Zabalera, ederki defensan, Esain. Txandorenak atzera. Oso ondo, Balai Bartarra. Esainek ere indartzu. Gutxigatik, iritsi da bai. Berriro ere Otxandorena, ederki ezkerrez, pilota jasoz. Galartza jetxi. Etxanizek ezker pareta bilatuz. Galartza. Aurrean geratu zaio. Baita Otxandorenari. Orain da aukera. Tanto luzea. Uzten ari gara. Partiduko luzeenetarikoa. Galartza oso ondo. Pilota guzti horiek ekarriz. Eta jetxi. Txanizek ekarri. Airez, ederki sartu da Esain. Berriro ere. Defensa oso ondo.
Urlatarra. Gutxigatik ezaio pilota jun, Galartzari. Eta fixa gainea torri zaio Otxando benai, baina gaine pelota ona galdein dio Otxando benai. Favorita gorriak, baina aurre alda handia atera diote gorriei. Bai, bik Urdinek. bai, Galartzare zuzenago jokatzen behintzat. Momentu batzutan Otxando benak normala bezala, gaztealako eta besoa fresko aukelako, momentu batzutan gehiago jodu, pelotak bikaina jo ditu, baina galdure bastantez gehiago. Bostantuko aldea 19-14, Urdinak aurretik. Eta apustuak hortxe. Apustuko hain garbi, Urdin garbi ongoie, ia 22 inguratu eta... Hortxe pilotakadak, 387 ez dira ez, asko. Tantu motzak ikusi ditugu. Eta tantu politiak ere bai. Gaur pentsatuko ziren, ladi segatzenetako partiduek eta ez ziren kastiatu beharko ju gehiegi. Alare azken tantu hauetan aidia bai. Bai, aida. Galartza zigortzen. Ondo aida pelotan. Eta honen erantzuna ez da txarra. Esain. Sake txarra, ederki jaso du Otxandorenak. Ladisek pelota jetxi. Gainera etorri zaio oraingoan. Azze pilotaka da orain ere Esainek. Horrezko eta indartsu dabil gaurkoan Esain. Txandoren akatzera. Galartzak ekarri. Txaniz. Behin eta berriz. Galartzari pilotak bidaliaz. Esain ere bere bikotea lagundu nahian. Hortxe. Behin eta berriz Galartza lagunduz. Orain du aukerako pilota. Ederki aprobetxatu du bai. Errebote ikera. Eta hau ere, errebotera. Saiatu da bai Otxandorena, baina zinekarri. 30-14. Haze zartako amandion orain ere Esainek. Ikera garrie bai, gaur indarren da fresko torria. Hortxe. Esainek emandako pilotaka da. Eta errebotera. Bi errebote izan ditugu gaurkoan. Lehena Otxandorenak bidalia. Eta bigarrena, oraintxe bertan ikusi duzuen, Esainena. Hortxe, Esain. Bera dugu, gaurko protagonista. Bai, gaur beha izaten ari da gobena. Pelota batzu aldein die, baina oso gutxi. Gaina baliente jogauta, alai jogauta. Jokoan behin eta berriz sartu. Ladisek pelota jetxi. Txanizek atzera. Berriro ere jetxiz. Oso ondo Esain. Txandorenak atzera. Orain ezkerrez. Ladisek behin eta berriz pilotak jasoaz, ekarriaz. Eta utxik egin gabe. Orain ere jaso. Aukera Etxanizentzat. Honek Otxandorenari utzi dio. Pilota zaila, ekarri hau ere. Etxanizek bi pilotarien artera, baina oraingoan goregi atera zaio Esaini. Hortxe zegoen ba, pilota hori ere jasotzeko.
lekua ederki hartuta, baina gora juntzaio. Hortxe, esain. 35. Gorriek ez dute ez etxi nahi. Orain ere, Etxaniz pilota aldatu nahian. Iñaki Otxandorena. Neka eginda, pilotariak. Eta badirudi freskoena Galartza dagoela gaur. Ez zaio antzematzen, nekautako hola patzutan pixka gorritzea, baina Dejada bat ere egin du. Eta galdutakoak 4. Ez da asko. Ez ondo jogatzen ari da. Momentu izan da, pelota batzuk gorro aldein dira, baina gaien zen hasieran gaina fresko joz, eta guain seguro, Otxandorenak gozatu da hemen errebote inguru neuki unen, pelota zaila amanez, da ondo bilia, ondo da bil. Etxaniz. Sakea egiteko prest. Atera du Bergaratarrak. Galartza jaso, baina ez da iritsi. 36. Hau izan da, Galartzaren 5. Utsa, hobentzat jasotzen pelota. Eta 4 tantuko aldea. 2 besterik ez, Urdinentzat, 22. Kartoira iristeko. Baina egin behar, 2 tantu horiek ere. Esain. Etxaniz jaso. Aukera orain. Esainentzat. Airez, ez zinekarri Otxandorenak. Ederk ikusi du 2 pilotarien posizioa Esainek. Atzera. Botadu azkenean pilota, baina Otxandorenak ez zinekarri. Azkeneko tantua. Hauxe. Urdinentzat, behintzat. Tantu bat besterik ez. Partida irabazteko, hortxe Esain. Txaloak. Urdinentzat. Sakea, ez du ez. Ondo egin. Otxandorenak atzera. Esainek. Jartzu. Eta bukatu da, bai. 22-16. Urdinak nagusi, beraz. Galartzaren azken aurreko partidua Galartzarentzat. Alaxe da, bai, eta gaur launtza honak ingaina, Esainek partidu bikain egin du. Bea gauzi du partidu eta saliteke Galartza 3. Eladisek oso ondo laundu dila, oso ondo jogatula. Hor momentua izan du pelota pareatu 3 eta aldein dira, baina gaien zen nota honak inpasadu azken aurreko partidu hau. Gainera Gorriak ez dira sentatu gaurko partiduan, ezinan aritu dira, naiz eta une bat izan du da bai, hortxe ia hurbildu direna markagailuan, baina azkenean partida Urdinentzat. Bai, errestasun dezente eman die Gorrik, Otxandorenak momentu bat izan du, pelota fresko jouna, gozatuna, baina pelota dezente galdu partidun zehar, eta Etxaniz berriz ez da osate gaizki jokatunik, ez da defensan da ondo bilia, galdu ez duin, baina ine oso gutxi. Bea brillu pixka falta zaio, ez dauke jokuik, jokuik ezin hartuz dabil, eta be jokuik brillu pixka falta zaio eta hola dilaren bea pixka diskutatu reitea. Estadistikak ere hor, sakeak ere asko, Esainek lortutakoak, 5, Etxanizek 2 besterik ez, eta beste guztiak, tantoak ere Esainek asko egin ditu, eta galdu ere gutxi, askotan sartu da, batutan itxu-itxuan, baina tantoak lortu ditu bai Burlatarrak. Bai, gaur esan lehiteke partidu hona indula, Esainek pelota batzuk galdungatik beti bizalexek sartze da, pelota txar batzuta, lukena sartu behar, baina gaur partidu hau zindu, eskubiz golpekin ikusi dugu, ezkerrez tanto bikain egin ditu, eta gaur esan lehiteke 4 eta 9 dudipare esan izan dela. Da hemen atzela egin numerok, ozeak. Dejada ere aurran ibili da bai, dejadak iten, zabalera pilota bialtzen, mintzat gustora, Baraibartarra, eta aprobetxatu nahian azkeneko tantuak, bere azkeneko lehen esan bezala ondarrak. Bai, txapa, ja ondo moztu du pelota, dejado egin du, ondo muitxu du,
eta gaina pelota gutxio galdu du, bastantez gutxio, otxandoen apaina. Pilotakadak ere ez dira asko izan, partidu motza izan da, tanto motzak. Bai, gaur ala izan da, bai, ez da hola partidu luzegi izan, askotan aurreko partidu pelotaka bastantez gehiago jo du, eta nahiko tanto azkarrak, lehen esaten haitu, gaur esango zuela, atzean aurreko partidu zuela ladixek eta ezin sufritu. Ezin asko zigortu ez, bari batarrari. Ezin asko behartu hazi beharko jo. Komeni zitzaion partidua orduan beraz, ladixentzat. Alaxe atea da, bai, lehen